Kaixo! Kaixo guztioi! Ongi etorri, zer modu zaudete? Gaur, artista baten estudio batean gaude. Hemen, artistek lasai egoten dira, pentsatzen eta sortzen. Zuek noiz behin egon zarete arte estudio batean? Ez? Bai. Gaur, Klari Argilun margolariaren estudioan gaude. Klari oso famatua da eta bere artea leku askotan ezaguna da. Hemen sortzen du obrak eta oso garrantzitsua da hemen isil-isilik egotea berak kontzentrazio handia behar duelako. Zuei margotzea gustatzen zaizue? Bai, eta normalean zerekin margotzen duzue? Klari artista berezia da, eta ez du margotzen zuek bezala. Bera elementu berezi batekin margotzen du. Non dago Klari? Ez dakit, Non dago? agian lo geratu da. Bai, agian bai. Bai. Joango gara bere bila? Bere bila joango gara. Klari! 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 Zelako gau txarra pasatu da gaur. Eta gainera, bihar nire obra bukatu behar du. Eta nondik hasiko naiz? Agian hemendik hasiko naiz? Ez, hortik ez. Hemendik. Ederto, hemendik hasiko naiz. Baina nire obrari bizitza emateko koloreak behar ditut. Gorriarekin hasiko naiz. Bueno, edutina, gorria, hobeto. Baina gorriarekin non jartzen dut gorria? Hemen jarriko dut, Ze txikia, oso aspergarria da. Agian, beste kolore batekin hobeto geratzen da, baina ze kolore erabili daiteke. Agian, urdinarekin, orain bai. Urdina normalean goian edo behan jartzen dut. Venga, gaur erdian jarriko dut. Kolore hauek ez didate gustatzen. Nire obra argi gehiago behar du. Eta argia emateko horia erabili daiteke. Baina non jartzen dut horia? Bueno, soberan dagoen lekuan, ez? Ai ama, obra biharkorako eta oraindik horrela. Bueno, agian, betaurrekoak jarri behar ditut, kuadroa politagoa ikusteko, ez? Ui, baina zuek nortzuk zarete? Denbora osoan egon zarete hemen? Bueno, ni Klari Argilun, margolari oso famatua naiz. Badakizue zergatik? Nik nire obrak argi kolorekin sortzen ditudalako. Horregatik oso famatua naiz. Baina ez dakizue zer. Gaur oso egun txarra daukat. Ez dut ia lorik egin. Eta gainera, koloreak ez didate gustatzen. Kasu hauetan, nire amonak beti esaten dit. 10 minutuko atzenaldi bat hartu eta idei guztiak argitzen dira. Horregatik, nik 10 minutuko atzenaldi bat hartuko dut, bale?
Zuek nahi baduzue, ba hemen lasai geratu eta oraintxe bertan bueltatuko naiz, bale? Bueno, venga, Agur!
Zenbat denbora pasa da? Ah, oraindik hemen zaudete? Izugarrizko ametsa izan dut! Koloreak, musika, bizitza... Baina gauza batetaz konturatu naiz. Nik bakarrik ezin dut nire obra egin. Ze, kolore asko daude, eta nik bakarrik bat naiz. Horretarako lagunduko didazue. Bai. Hau egiteko zure mugikorra atera behar duzue. Atera duzue mugikorra? Oso ondo. Eta zure linterna piztu. Eta orain, koloreen munduan sartuko gara. Etorri nirekin, etorri. Vale, orain... Oso ondo! Eta, ez dut ez da saldu behar. Oso ondo egin duzue guztiok. Hartu behar duzue zure pintzela eta nahi duzuen kolorearekin elkartuz. Aber, garazo txiko didazu? Oso ondo. Pintzela eta kolorea elkartuz, begira, gure obra sortu aldugu. Así que, Ale, obra sortzera. Ale, orain entzuna obra, guztien obra gordetzeko guztiok. Markoa margoteko dugu. Eta argazki bat aterako dugu. Bravo. Tapas.